Kaixo, ongi etorri Sisa Folksen kafe momentura. Ongi etorri. Ni Maialen naiz. Ni Ane naiz. Eta hau Miren da. Eta gu batera Sisa Folks taldea gara. Bai, ni biolina jotzen dut normalean eta noizbenka abestu ere bai. Ni biolontxeloa eta abestu egiten dut ere, eta Mirenek edozein instrumentu jotzen du, biolina, bordana, koiara... Nahi duena, eta oso ongi egiten dut, eta gaur ez dago gurekin, baina seguru ados egongo dela gaur esango ditugun gauza guztiekin. Sisa Folks hasiera baten sortu zen, Maialen eta biok ezagutzen ginelako Crisol de Cuerda folk kanpamendu festival batetik, duela 10 urte ezagutu ginela. Bai, mukizutxak ginen supergazteak ez da gore. Bai. Eta gero ezagutu genuen elkar Mirenekin, duela urte batzuk, Gasteizko Alabei tabernan eta beste lagun batzuen bidez, eta geroztik askotan elkartu gara eta azkenan sortu izan da kontzerturen bat emateko aukera eta puntatu gara, inoiz ez dugu pentsatu hau talde serio bat izango zenik edo.